Egunon eta ongi etorri zientzia eta teknologia astearen 4. edizio honetara. Gaurko lehen egunean gonbidatu berezia daukagu gurekin Iker Badiola da bera. Iker Badiola aurkeztea oso zaila da, bere kurrikuluna ikaragarria da benetan eta laburpen txiki bat egingo dizuet. Bera, ondarrutarra da eta biologian doktoretza dauka. Bere tesia gibeleko metastasiaren inguruan egin zuen, eta bere ikerketak hainbat artikulutan agertu ziren aldizkari zientifikoetan garai hartan, 2007an, ezta? Gero, ondoren, Innoprot izeneko enpresaren sortzaile ere izan zen. Enpresa hau bioteknologian aritu eta aritzen da, ez da gaur egun oraindik, eta bera produktu garapeneko zuzendaria izan zen. Geroztik, Euskal Herriko Unibertsitateko medikuntza fakultateko irakaslea izan da, zuzen ere, zelulen biologiako sailean. Eta gutxienez, nik dakidala, 3 proiektu europearretan eta hainbat ikerketa ditu. Hurbiltzearren, gaur arte edo oraintzur arte, badakigu pandemia eta gero 2021 urtean enpresa bat sortu zuela, Nanokide Therapeutic, bioteknologian ari dena bebai, ez? Eta gibeleko metastasi horren kontrako botikak garatzen ari dena. Bera horrez gain kirolaria ere badala, jakin dut gaur, triatleta ere badugu, nola ez, eta esan beharra dago, bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Espainiko ministeritzak eta abar, diruz lagundutako epigenetika eta minbiziari buruzko proiektuaren zuzendari ere badela, eta beste hainbat gauza, ezta? Baina gaur bereziki eskerrak eman nahi dizkiogu Ikerri, erreztasun asko eta oso trato hurbileko pertsona duen kurrikulunarekin eta den mailako zientzilaria izan da, erreztasun asko eta oso hurbila izan delako beti prestutasunez gure proiektu txiki honetan parte hartzeko. Orduan besterik gabe, berak, nola sortzen da minbizia, hitzaldia aurkeztuko digu eta eskerrik asko Iker eta txalo bat, mesedez. Lehenengo eta behin eskerrak zeuei, ezta? Eskaintzearen aukera hau. Zientzilariok beti gauz desiatzen nun baitzen erakusteko. Eta gainera nik uste dut komenigarri zidala, Euskal Herriko Unibertsitateko laborategietan itzen dizen gauzak, erakusti. Guk azken baten guk jasoten duen diru laguntzak publiku diz. Hau danok ordaintzen duen zerketatik. Beraz, gizartia izordotzau zer gauzen eitzen, eta zabaldu eta erakutsi. Gainera, EHU Euskal Herriko Unibertsitatik badauke lelo bat emanta zabaltzazu. Orduan, horreta gatoz, zabaltzea. Eta beste alde batetik, argi entzun duzuen modun, biologunaz, ez na mediku, eta nik minbiziai buruz berbaingo dutena, oinarrizko ikuspegi txikeingo. Birbada, ez duzue entzungo mediku batek esango leuken berbak, baina izan leike gaur entzungo duzuen berba batzuk mediku batengandik entzuten duzuen gauzak erlazionatzeko balio izatik. Eta azkenengo hasi baino lehen, kamiseta berezi bateaz etorrina gaur, zientziaren giltzak. Zientziaren giltzak ondarrun dagoen talde bada, eta zientzia zabaltzen eta divulgatzen alegintzen dana. Hilero, Kofrese sarrin, oinina bai olako programa berezi bat Pinto Science deitzen dana, mundu guztin eitzen dana, zientzia zabaltzeko tabernetan, eta nik gonbidatzen zaitzuet hurbiltzea, entzule modun edo zeinetaki etorkizunin, bertako kide modun eta laguntzea pixkat. Nola sortzen da minbizia, ez da? Hasi baino lehen, historiotxo bat nahi dut zuek konta. 19. mende hasieran, Inglaterran,
fabrika bat eguan oinetako gitxe ban. Eta nahi xaben, fabrika horrek edatu euran negozizu eta beste kontinente batzutara joan. Da zaben, igual Afrika izan leike aukera bat. Eta bertako bihargin bi, saltzaile modun ibiltzezinak, bisaldu ezen Afrikar. Claro, ez da gaur eguneko. Itxasontziz, da trenez, da urteben handik, mobili bezeuan, segixen bidin alabazin espazin, eta handik egun batzuta jaso ben bi telegrama. Lehenko telegrami, bihargin batena esate ban, hemen danak oinortozik dabiz, hankautzik. Stop, ez da gau negozizioik, stop. Eta bigarrenak esate ban, hemen danak oinortozik dabiz, demasa gau, demaseko negozizio aukeri da gau. Eta honek apur bat islatzen dau gizarte honetan, eta batez bezango neuke pandemia ondoren, egondan horrelako joera bat. Eta joera hori izan da, badakau gizartin zati bat, esaten da bena, zientziak salbatuko gaitxu gizartik daukezen arazo eta arazo handizetatik, eta beste gizarte zati batek esaten da bena ez da bela sinisten zientzian. Ni gaur zapatak saltzera nator, argite garbi izaten dutzuen nire intenzinoi. Minbizia edo kantzerra, tumoreak beba entzuten dugu, ezta? Kantzerra, nundi dator berba hori. Hau, nire alabia jatetako argazki bat, anatzin atxitxe bebai. Gaina, lotzatu itxinda ikusten da benin, hori kenduzta izun? Zer dauke eskun? Karramarru. Orduan, kantzer berbi dator grekeratik, kankeros, eta hori Hipokratesek asmaban. Hipokratesek ikusi ban, jende bat gaixotasun berezi batez hiltzen zala, eta gaixotasun horretan barrun agertzen zanela karramarro itxurako egitura bat. Orduan, hau izango litzaia gorputze, da honek hainkat. Badauk ez da, holako zer bat. Eta kantzer izin nahi pinitzen, da urtitan, mende askotan zir, holan hon juntzan ezautzen. Baina, benetako iraultza, benetako revoluzio ditorri zan Birtxofeaz. Hipokratese izan genke Hipokratesea itxik bera zanela medikuntzaren aitxe modun ezautzen da. Gaur egun mediku, euran graduazio lortzen da benin, etxen dabe juramento hipokratiko, Hipokratesen omenez. Zaten da bena, edo ze baldintzetan be ni pertsona batei lagunduko dotzat, eta hainba gauza. Orduan, berazan medikuntzan aitxe. Eta Birtxof, deitxu genke medikuntza moderno aitxe. Eta Birtxofek, mende batzuk beranduago eukiban, Hipokratesek ezeban euki. Eta zan mikroskopizio. Eta mikroskopizio bidez, gai izan zen ikusteko gure gorputze zerrez eguan osatute. Eta zerrez da osatute gure gorputze? Zelulaz. Eta zelulak zer diz? Zelulak diz, eraikin bateko ladrilu modun. Hau da, eraikin bat ladriluz dagoen je, ladriluk ipinitxe esango genuke oinarrizko unitati dela ladrilu bat eraikin batena, gure gorputzeko ladrilu horrek izango diz zelula. Eta gure gorputzeta goin de, bilioika zelulez. Beraz, Birtxofek esate ban, zelula zein je baldin bagaz, gutaukon gaixotasunak, geixenak, di zelula horrek ez da belako ondo funtzionatzen. Horti dator Birtxofen teoria zelularra. Baina zelula guzti horrek bardinatiz gure gorputzin? Ez. Apur bat horrein duten konparaketa horretan, ladrilu guztik eraikin batenak bardinak edo antzeakuk edo estilok utiz, ez? Baina gure gorputzeko zelulak desbardinadiz. Hori argi gelditzuko asku, gure begiko zelulak, edo kigibeleko zelulak, edo azaleko zelulak guztiz desbardinadi. Beraz, naiz eta zelula batetik sortzen gazen, gero zelula horrek desbardintzen jongo hori, eta gero hau apur bat azalduko. Zer dao zelula horrek zer dauke bere baitzan? Gauza asko daukez, ondo funtzionateko, baina batez be, badago hor erdialdin nukleo deitzen dan egitura bat. Eta hori izango litzake, ondarrun gazenetik, txalopin puente bat izaten moron, ez da? Txalopa hori gobernako dabena, txarropa hori izango zanan, gidatuko dabena noa jun.
nukleo horrek esango eta zelula horrei zer egin birdaben. Adibide bat jartzearren, gure gorputzeko zelulak batzuk barrezten egoten di, baina beti programa bat jarraitzuz. Demagun, zauri bat eitzen duela. Orduan, zauri bat zer da? Gure gorputzeko azaleko zelula horrek batzuk apurtu indi, jauziga zelako, edo laban bateaz, kutxilo bateaz moztu duelako, eta orduan hor utxune bat sortu de. Ingurun, ertzetan dazen zelulak, konturatzen diz, utxune bada, nik amelen lagun baneukan da oiniztak atinor. Beraz, hau konpondu inbirdau, eta azten diz, zatitzen, eta jungo diz, ertz guztixetakuk, zatitzen, da, alkarreaz topo itxen da benin, barriro batzen dizenin, izango da, hemen dakau seinali. Orduan gelditxungo diz. Horren edauzan, gure gorputze ondo da funtzionaten. Azibir da nina zitzen da, ez da nina azibir ez da azte. Ze pasaleike? Pasaleikena da, kanpotik jaso aldouz eraso batzuk, edo batzutan, zoriz gertaleike gure nukleo barrun dagoen informazio genetiko horrek akatzak pilatzi. Nola edo nola kaltetzi. Hemen da, jarri dut zelula desberdinak, euran nukleu morean ipini dut, hau, hemen ipini duten kolorik ez tetxua zoriz ipini, ze guk zientzilarizok ikusten duguenin zelulak berez ez dauke koloreik. Zelulak gehienak kolore baiku diz. Beraz, tinte bat ipintxe dut zau, hematoxilina eta eosina ditzen diz, eta olaixen ikusten dugu. Larrosa ikusten dugu zeluli bere osotasunik, da nukleu, zitoplasma ditzen duguna, eta nukleu morea ikusten dugu. Bueno, hor, kanpotik jaso dizen eraso batzuk haitxik, edo bertan sortu dan mutazio bat haitxik, zelula bat gaiztotu itxen da. Eta gaztotze horren ondorixoz, azten da kontrolik baik zatitzen eta azten. Gero eta geixa. Batetik 2, bitxik 4, 8, eta hor tumore bat sortzen da. Tumore bat deitzen dut zagoela. Baina, kolore desberdinetako ipiniot. Esan dut, zelula batetik sortzen dela tumore hori, ezta? Etengabe azten dalako, proliferatzen, zatitzen eta azten. Baina, hor kolore desberdinez ipinitxuaz, zeitzik. Gaur goizina aspertuten eguan da, hau oso aspergarri zera eta koloritak ipiniko, ez? Bai, ez? Orduan zoz ez dena ondo esaten. Zezan dut, batetik 2, 4 bardina dizela. Orduan zeitzik ipinio kolore desberdina. Zeitzik ipinio kolore desberdina. Zeitzik uste zue. Batzuk esan dabe ez dela izan akatz bat. Norbait pentsatzen dago kolore bardina eukibileukela. Onarte esan duten logiki jarraitzen badau kolore bardina eukibileuke. Baina gauza bat ez konta. Lehenengoko zelula hori gaiztotzen danin, azten da bizkor zatitzen. Eta oso bizkor du. Orduan, bizkor jute horrek dauke gauza garrantzitsu bat. Beran baitzan, akatz geixa izan leikez, eta ez dauke denborai konpontzeko. Adibide bat jartzearen. Imaginaz ikautxon gazela. Handa makina bat piezak eitzen. Eta piezak eitzen dan makinan, holako bada, arduradun bada. Eta makina horrek eitzen dau, 100 pieza orduko. Eta horten da enkargau eta esaten za, 1000 egin birdauz. Volkswagenek esasku, ez da izan birdabela eta 1000 egin birdauz. Orduan, zein izaleiki arazu? Bueno, makina ipini eginke bizkor. Baina bizkorra bat juten bada, akatzak eukileik ez. Eta ordu beten, ez dakau denporaik, behiratzeko ondo bada, zero txarto bada. Gure gorputzak, geldike azten duzen zelulantzako, badauke sistema bat esateko hau ez da ondo, hau bai da ondo. Baina bizkor dunin, ezin dau. Orduan, zelulako horrek, juten di, akatz desberdinak pilatzen. Zer gertaten da? Tumore hori, ez da tumore homogeneo bat, heterogeneo de. Azpi populazioi daukez. Tumore zelula mota desberdinak daz, tumore baten barrun. Eta hau da lehenengo kontzeptu garrantzitsu. Heterogeneoa da. Heterogeneotasune.
Eta hori de botikak diseinateko momentun arazo bat. Segu baldin badakau masa handi bat eta danak bardina badiz, botika bateaz igual danak hiltzen dauz. Baina desbardinak baldin badiz, botika batek batzuntzako balixo leke, baina beste batzuntzako ez. Ze heterogeneotasun horretan, azpipopulazio horrek bakoitzak beran mekanismo garatuko dauz. Bale. Ze gertaleike, on bai, izta ikustezue, kolorin kolorau, heterogeneo. Ze gertaleike, normalik gure gorputzeko zelulak oitxute daz alkarren kontaktu negoten. Zer dugu bai, izta? Noizime ingusteten gatzue, bakarri, monanio, onarte pininatxue, aitxeak, amak, launak, bestik, tontorramen direnu altzatean nu bakarri, ia baketan laten nabe. Baina orokorrin guzteten gazku gizartin bizitzi. Launak inizpa, whatsappez, besti, angu. Zelulei bardine pasaten gakue, gustaten gakue komunidadin bizitzi. Kontaktu gitxi batak bestiaz. Bada salbuespen batzuk, adibidez, odoleko zelulak. Odoleko zelulak isolatute dabiz, baina gehienak alkarren kontaktun dabiz. Gainera esango gehiagoa. Honek alkarren kontaktun dazen zelulak, adibidez, gure azalekuk hori argite garbi ikusten dugu, danak alkar batute daz. Askatzen badi, bata besti handik eta gelditzen bada bakarrik, hile itzen di. Baina, hemen tumore honetan, hor pilatzen du sakatzak, eta batzuk sortzen dabez mekanismu bakarrik bizitzeko gai izateko. Naizte isolatute hon, ez di hiltzen. Orduan batzuk azten di eta askatu itzen di tumore horretatik, odol odisetan sartu, gorputzen zirbueltaka hasi, eta odol odi batetik urten, horrek odol odiseak gure gorputzekuk erabiltzen dabez autopista baten modun, eta beste organo batea jaten di. Eta beste organo horretan jarri eta hasi itzen di. Askatzen dizen zelula horreitatik, zenbatek uste dozue lortuko dabela beste organo baten metastasi bat sortzi. Asko, gitxi, ze uste dozue? Geixenak, haude, hemen, imagina, 100 askatu dizela. Ze matariako hori horra? 100? Zeba. Hilengo diz. Ze, ez da zoitxute, bai, garatu dabe mekanismo desbardinak, baina eurak eguazen oitxute toki estatiko baten egotin. Eta halako baten sartu di, odolo disetan, abizera undixin dune. Eta horretaz gain, ezaugarri kimikuk odolanak eta gelditan organo batena desbardina di. Horrez gain, odolin gure sistema immuneko zelula daz. Eta ikusingo da ez, hau zeluli ez da ondo, janengo dabe. Eta horrez gain, aia birdiz, beste organo batena, guztiz arrotza dana, ez da zen oitxute, eta hor, azteko gaitxasun euki dabe. Uste da, askatzen dizen zelulen 0,0 bat, bakarrik dela gai, metastasi bat sortzeko. Eta oin beste galdera bat ingotzuet. Zein izan da gai horra jateko? Zein izan da gai horra jateko? Hau da, 100 askatu diz, 1000 askatu diz, eta bat aliara. Zein? Zein aliatu da? Zein aliara? Bai? Baina bakarrik bizitzeko gai izena, da hori zein je fuertiena da. Ez hautze zue tipo bat deitzen zena Darwin? Eta Darwinek zezate ban. Hobetuen egokitzen dana altzen dala, ez? Kasu honetan, handik entzunde fuertiena, bai isaleike fuertiena. Kasu honetan, ze gertada, gure gorputzak inkonsienteki hautatze prozesu bat egin dago. Eta aliaran horra, bai de fuertiena. Birbada egokitzuena esan bigeunke, baina bai de fuertiena. Haude, gai izan da, sistema immunia ies eitzeko. Gai izan da, oso bizkorrizun egoera baten bizitzeko. Beran egiturak horretara egokitzeko. Gai izan da, guztiz arrotza dan toki batera egokitzeko.
Orduan, metastasi deitzen dutzen prozesu hau, ze hau metastasi modun ezautzen da. Lehenengo zentzun duzue metastasia? Ez. Eta metastasi entzuten zenduenin zer retorten gatzuen burure? Txarra. Ez da zerenik. Eta oin badakizu ez eitxik ez da zerenik. Bai, ez? Ze metastasi lortu da ben zeluli da superzelula. Zer gertatzen da? Hasi de metastasi sortzen. Eta hor batetik 2, 4, 8, 12, handu barriro beste tumore bat sortzen. Jarridan organo horretan, hortik datozen odolo disetatik jasoten daben oksigenu eta elikagaiakin, horrekin baliatute hazten du. Baina momentu baten hartzen dau tamaino bat, geixa bir dabela. Oxigeno geixa bir dau, elikagai geixa bir dau, eta zein deberan estrategizi? Hau sarri konta izan dut, zera txanagorritxun ipuinen morun, ez? Txanagorritxun ipuinin otxuk joten dago ati, eta hauma izatetza txanagorritxu dola. Neurri baten engaina itzen dago. Tumorik olako zeo zerra itzen dago. Tumorik gixaltzen dutza gorputzai seinale batzuk, esaten, nibe organo zati banaz, nibe organo bana. Eta, ze pasaten da? Seinale horrek, aliaten diz, organo horren tanda zen odolo diseta. Eta odolodi horrek adarkatzen hasten di, eta sartzen diz tumore barrun. Eta tumore horrei emoten dutze oksigeno geixa eta elikagai geixa. Prozesu hau deitzen da angiogenesis, grekerati dator. Angio, odolodixak, genesis sorkuntza. Hau da, odol-odi barrixan sorkuntzi. Eta holan jarraitzen dau aurrera tumore horrek tamainaz handitzen. Guazen jauzi txiki bat eitzea. Esan dugu gure gorputzeko zelula guztik, zelula desberdina da kauzela. 200 bat zelula mota uste dugu da kauzela. Baina nondik sortu ginen? Zelula bakar batetik. Da zela deitzen da zelula hori? Horatzen zue, biologizan? Zigotoa. Eta zigotoa zer zan? Aman obulu eta etxan espermatozoidi, ez? Amak emozku erdixe, atxak emozku erdixe, engero gauzak ez lan, ze nire semin hori itxuri hauke, baina alabak amana. Orduan gauzak ez di berrotamar, hor egunak hori kontaten, baina bisak batzen di, eta sortzen da zelula bat zigoto ditzen dana. Eta zigoto hori hasten da 1, 2, 4, eta hor morula izeneko egitura bat, ze honek masusta itxuri dauke. Masustan bakizue, holan, masusta bat bakizue zeran. Mendire jote zeran da jango zu ez, nire guztetan ez. Orduan, zelula guzti bardinati. Ze pasaten da, momentu jakin baten, euran posizioen arabera desberdintzen hasiko diz. Morula horretako zelula. Eta, bekaldin da zenak, gure buruko zelulak sortzen hasiko diz, goikaldin da zenak hasiko diz hainketako zelulak sortzen, eta geldike desbardintzen jungo diz bardinak zin zelula. Desberdintzapen prozesu, garapena. Hau azaltzeko, Wallace izeneko ikerlari batek azalduban, ze gertatezan. Haude, mendixan goiko aldin, zigoto horretako zelulak daz, eta gu juten bat ontorra mendire, eta hartzen badouz baloik, eta azten badaz baloi botaten, bat azikora berutz eta astilerure jungora. Beste bat jauzikoa saldupea. Eta segun eta nondik botaten dauen, beste bat San Jeronimoa jungo asku. Zaitxi, goitxi beraz nanin, hor bide gurutze batzut aliakora eta erabaki bat hartu biko dau. Zelula mota bat sortu edo beste bat. Eta beste bide gurutze bat aliakora eta beste erabaki bat hartuko dau. Eta han, azpixan, herrixan, ondarrun, toki desbardinetan, dakauz zelula mota desbardina. Zetorri diz,
desberdintzatzen. Bide gurutzitan, euran erabakizia hartzen, euran etorkizunezen izango da. Azkan desberdindu dizenak, antzeakuk izango diz, estilogu. Horrekikoz, burmuineko zelulak, neuronak izan edo astrozituk izan. Baina, hasieran bide bat edo besti hartu dabenak oso desberdinak izango diuran arti. Badakizu zelan deitzen dan bebai zelula hau, desberdindu gabeko zelula hau, ama zelula. Ama zelulak diz. Eta ama zelula honek ezagunak ingatzu ez? Atletiko plantilin beste, ez? Williams esatimo, ama zelula, oso ezagune da. Oso ezagune ingatzue, zehaitxik. Ama zelula garrantzitsuk izan diz, edo horre agertu diz komunikabideetan edo zoze irakurri duzuen Twitterren, Instan, Facebooken, ez? Ama zelulak oso garrantzitsuk izan diz, ze guk gaixotasun degeneratibo baldin badakau gure zelulak kaltetu izan badiz, pentsa izan dau zientzilarixak, engin kelana, hartu, imagina, gure muskulutako zelulak, ze gure muskulu zelula di. Gaixotasun baten ondorixoz, endekatu itzen diz, eta zuntzitu itzen diz, ixen baiguk. Guazen, ama zelula bat hartu, desberdinduko eta gure gorputzen sartuko. Eta holan, konpondu dugu geunkan arazu. Baina, alde batetik da zientzilarixak, eta gero dago gizarti, honesan dutena, zientzilarixak gizartin parte gaz, ez pentsa extraterresti gazenik, baina beste arlo batzutako, jakintza arlo batzutako jentik esan dozku, baina erosein leikeala, juristak, teologu, zuzenbideko, edo gizartik berak, nahizte izelako jakintza arlo espezifikoik izan ez. Zelula ama honek nundik lortu lehikezela esan duenik? Horra aukera bat da lortzeko, baina berez nundik esan duen lortzen dauzela? Zigototik, ez da? Orduan, zigotu de, espermatozoide bat, eta ovulo bat batzen dauenin. Guk sortu behinke espermatozoide bat eta ovulo bat, eta morula bat sortu. Eta hortik hartu. Gizaki bizidun bada. Bai edo ez? Bada? Ez? Baina izango da. Baina hiltzen bozu inoiz ez da izango. Bada bizitza. Oso komplikau. Hemen sortu dan eztabaida hau gizarte mailan sortu zen. Eta orduan zein mirdou. Badao, gizon bat, Yamanaka izeneku, japoniarra hau bezautze zuen. Ez duzu ezautzen. Ez da ze bakarrak. Honeaz, pasagaztan, anekdota oso kurioso bat, eta sarri kontate dutena, apresizio handixo dutzat, batez be anekdota honea itx. Unibertsitatean hasi barritxan, nire lankidi, bulego partekatzen gendun lankidi, gaixotu zen, baina momentu. Gaixotasun, bateko gaixotasun bat etorriakon, neugaz bulegu neguala, eta ostras, larritxun itxan, hau, deitxunetzan beran zen arrai, etorri, beste irakasle batzuk etorri zin, eta, bera, keskatute guan, zerratzaldin klasi ukan, fisioterapiak ukin ukan klasi zelulen biologia. Eta danok esaten gentza, zu tranquil, jun etxea, lehengo jun urgentzizeta, da zu gero lasai, deskantza etxin, ez da ixe pasako, salaparta bat sortu zen, demaz. Danak esaten gentza, zu lasai, bateatek emongo dau klasik. Gentiaz izan juten, bateatek emongo dau klasik, behatu neban, da bate bat zen je, iker. Ostras, doni zen bombero, zez neban emoten zelulan biologia. Doni zen bombero, behatzen dut ordu batak, klasi noiz lauretan. Ostras, zein birdonik. Hasi nintzen handik, amendik, hortik, bestetik. Hasi nintzen klasi moten, abixara baten, daia zan momentu bat behatzen dut, ordu erdi falda klasi amaitzeko, eta ni amatxutetan.
Bueno, ez dut zuen Yamanaka? Seguro Messi de Cristiano ez dut zuela. Ba, Yamanakak egin ban, zelula honek aldapa gora altza. Ze zelula horrek ezin dauz atzeain. Gure gorputzeko zelulak ezin dauz zigoto bihurtu. Ba, Yamanakak ikertu ban, zelula honek zer dauke bere barrun, zelula honek zer dauke beran barrun. Orduan, honek zer ez dauke honek daukena, sartu da gora altza. Ibili biharrein diskutiuten, erabili geinkez, ama zelulak, ezin geinkez erabili, bizitzi dauke, ez dauke, ba, berak iman, alboko pentsamentu lateral. Eta hori ikuspegi zientifiko batetik, dauke meritu bat, beste modu batea pentsa, zientzia hoxe da askan baten, beste modu batea pentsat eta interpretateko gai izan. Orduan, esan etzen, ba, Yamanaka bakizu zer dan, mundun bizirik dan zientzilari bakarra, Nobel sarixen merezi dabena eta ondikan ez dutzen ama. Bueno, hartu ben modun. Handik astebetea Nobel sarixen, Yamanaka. Behatzezten, ikaslik, zaten, ostra, honek Nobel komiteaz eso zer dauke, kontakte zuzenen badauke, ez? Eta izugarrezko errespetu lortu neban taldearekiko. Orduan, Yamanakak hori lortu ban. Ez hau zezue inor Yamanakan zelulekin, hau da, artifizialki desberdindu gabe sortutako zelulekin osatudan zeo zein? Bate, zuen ingurun, familiziakon bat, ba, izkeduz etxea tratamentu bat Yamanakan zelulakin. Ze berez, gainera honek beste bentaja bat daukan. Ze, imagina nik burmuineko arazo bat akatela, ez da? Alzheimerra erola neurodegeneratibon bat, ez dakate nire neuronak hiltzen dizena. Ba, azaleko zelula bat hartu, desberdindu gabe, hau da, mendizian gora altza, tontorra mendire, sartu beren faktore batzuzin, eta neurona sortu. Neure zelulatik gainera, hau da, ez da horre kontraileken nire sistema imunik, ez da kanpoko arrotz modun hartzen zelula horrek. Gainera, bentaja horikoan, inok ez duzu ezautzen. Orduan, tratamentu hori, 2008an izan zen artikulo zientifiko hori, eta Nobel sarixe urte batzuk beranduagoa. 2014 hau edo esango nuke. Izan 10 urte Nobel sarixe motzenetik. Eta inorrez dabe trata horreaz. Zehaitzik uste duzue. Zehaitzik. Ba, Yamanakak sartzen manin zelula horrek, minbizixe sortze bat. Minbizixak sortzen zin. Eta horrek zer nahi dago esan? Ba, minbizian ezaugarri bat esan dut dela kontroli gabeko askuntza bat, ezta? Eta bigarren ezaugarri garrantzitsu de, mendizian gora altzaten da. Eta bihurtzen da desberdindu gabeko zelula bat. Ez danak, zezan dugu hor dakauela azpi populazioi modun. Batzuk kolore horixe bestik berdi, ba, maila desbardinin juten di mendixia altzaten da. Batzuk gelditzuko diamen, beste batzuk hor, eta beste batzuk puntan, tontorra mendi puntan. Eta punta aiaten dizen zelula horrek, deitzen di, zelan esan doztazu deitzen zala hau? Ama zelula. Orduan, ama zelula bada eta minbizi zelula bada, zelan ditzugotzau? Minbizi ama zelula. Eta minbizi ama zelula horrek, diz, azpi populazioi geiztuena. Eta geixen kostaten gazkunak hiltzi. Zer gertaleike? Populazioi badakau, minbizi zelulena, bat tontorra mendire altzara, egin dou tratamentu bat eta hildouz erdibidin gelditzu izenak, Burgoko baserrian, baina tontorra mendire altzarana ez gaga hiltzeko. Eta handik urte batzuta barriro agertzen da. Entzungo zenduen inoiz, fulano barriro agertuako, ondala 10 urte ukiban da barriro agertuako. Ze pasada, ba hau ez da hil,
gure gorputzen gelditxure, batzutan bueltak abiltzen diz, eta handik urtita barriro agertzen. Beraz, minbizi zelula ama honek diz, batez be gaur egun jomuga edo jo puntu modun dakauzena. Apur bat laburtzearren. Minbizize, esan dugu, dala kontroli gabeko askuntza bat. Baina, naiz da zelula bakar batetik hasi, azkanin, azpi populazio bat modun sortzen da. Hor, bizkorrazten dizenetik, ez dakau, kalidadezko kontrola ez deitzen duguena, eta bakoitzea mutazio desberdina pilatzen du, eta minbizi baten barrun mota desberdinak dakauz, heterogenotasuna. Eta hori arazo bat izan leike. Bigarrena, inguru manipulatzeko gaitasune dauke. Gure gorputzai seinalik bixaltzen dotza, engaina itzen dau, eta gorputze berantzako biharrin ipintzen dau. Hirugarrena, etengabeko askuntza prozesu izatetaz gain, desberdintzapen prozesun atzea itxeko gaitasune dauke. Eta zenbat eta goraua eta desberdindu gabiagoa izan, ordun eta txarraua. Hori apur bat klinikiaz batetxearren, ez da inoiz eukizuen aukeraik, edo entzun edo ikusi, biopsia bat eitzen da nin, hori mikroskopizio bidez anatomopatologuk analiza eitzen dabe, eta eitzen daben txostenin, esaten da, tumor poco diferenciado, tumor muy diferenciado, hau da, desberdindu gabeko tumore bat, desberdindutako tumore bat. Zeinek dauke pronostiko hobi, desberdindu hago danak. Gitxiago altza da benak mendixe. Zein izango da txarraua, gorago altzan da. Hau da, tumor poco diferenciado, pronostiko txarra. Gutxi desberdindutako tumore bat. Eta azkanit, hor txarrenak, horra gora altza dizenak. Liburu hau nahi netzuen erakutsi, ze oindala urte pilo bat, zientziaren giltzetan, egon eban, zientziaren giltzetako bigarren itzaldixe. Lehenengo kumo ban, Juan Ignacio Pérez Iglesias, esango dunke gaur egunin Euskal Herri mailan divulgazioen pertsona referente bat, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore izan daku, katedra dune, eta bere katedri gaina divulgazio zientifikoko katedri. Eta bera nostin, neuritoka gaztan, neure lehenengoko itzaldi divulgatibo moti, zientziaren giltzetan. Eta bueno, bale, emongot. Eta zin itxan inaitzen, konturatu nintzen, divulgazio ez dela hain erreza. Gu beti termino oso zientifikukin ibiltzen gaz berbetan geure hartin, eta aleginen birri izaten dugu, beste maila batea jaitsi eta gauzak simplifikatu, baina ez edukiz ustu. Orduan, bihar oso gogorra izan zen, eta asko kostaztan. Hori egin da ero, Juan Ignaziok, ez eztan, zer eritxi atzu zen, haude, guztua maitxu dut, baina uste baino bihar gizaren dozta. Eta liburu bat idazten badago horren ingurun. Eta hortixek apur bat jota, neuk hasieran proposatu netzen, esan zen, egin duten ikasketa prozesu horreaz, igual, desan zen, bueno, lagunduko zut, da beran laguntziaz, eta batez be, Ainhoa Kaparosi, marrazkilarixe, ilustradore zientifiku, arte derretan graduatu, liburu bat idatzi gendun, liburu divulgatibo bat. Edo zeinentzako modun, alegindu gabe bentsat eitzen. Liburu hau, Ondarruko liburutegi izan dagazue, ni ez nago etxen haben propagandi nire liburu saltzeko, baizik eta Ondarruko liburutegi izan aldozue hartu. Euskal Herri mailan toki desberdinetan da, eta batea bat baino gehiago basuse hartzea eskairi leike eta ekarten dutzue beste herri batzutatik bai. El cangrejo de Troya. Euskaraz nahi izan eban egin, esan izan posible, inor esan Euskal argitaletxeik esan interesa, eta azkanik Glifos izeneko Valladolideko argitaletxe batek erakutsi ban interesa eta erdera zein birri izan. Eta ipuin bateaz hasi duten modun, ipuin bateaz guztako lestake bujetzi itzaldi hau.
bazan zientzilari bat, alaba txiki bat eukana, eta alaba txiki horrek beti nahi ban, zientzilari honen laborategire juti. Laborategi bat toki arriskutsua da, batez be, bertan ulertzen eta ondo ez dakizien pertsona bat entzat, zelan ibili. Eta beti izatetzen, ondikan txikixi ezaz, baina hain astun esan, beran alabi, batzutan, seme alabak zelako astunak izaten gazen, hain astun esan, nahi dojun. Zan, bueno, erungo zaitxut egun baten. Eruan egun baten, eta sartuaz bate aldizkari bat ikusi ban, revista bat. Aldizkari hori, revista hori zabalduan erditxik, eta topaban, munduko mapa bat eguanela erdixan, bi horritxa, poster bat izango baliz modu. Orduan, zientzilariak askatuan, eta txiki inban. Hode, puzzle bat sortu ban, ez? Zati txikixak inban. Eta alabia imotzan, eta esatzen, bueno, ala, osatu posterra. Claro, ze pasaten da, alde batetik 5 urteko alaba horrek ez eukan beran burun mundu zelakudan. Gu puzzle bat etxen duenin beti dakau eredu bat, eta eredu hori jarraitxut etxen dugu. Orduan, beran burun ez eukan, eta gaina ez eukan ereduik. Orduan, zientzilariak ezaban, niko biharra ineike, eta hone baketan lako no. Eta zizan, beran biharrak eitzen, mikroskopi zute beratzen, eta 5 minutu pasazin, da alabi izan, aitatxo, lortu dut eitxi. Eta esan, ostras, hemen superdot hau den, alabi, beran burun espaldi mauke irudi hori, eta gainera, ikusi bai, 5 urteaz gai izan bada hori itxeko, eta zatzen baina, alaba, zelan izan zaz gai hori itxeko, zetan oso erreza, zehatze aldin, gizaki bat eguan, gizaki baten irudixe. Eta gizaki hori egin dut, eta buelta mondotzat, eta holan lortu dut eitzi puzli. Eta zientzilarixe konturatu zan, bai, ez da bajaten, ez da? Ez da juten? Ontxe, zientzilarixe konturatu zan, gizakixe osatzen baban, mundu konponduko banela. Eskerrik asko. Bueno, zelako historia